Bueno, atzo izan genuen berriak, Nafar gobernuaren hausturak markatzen du, gure ustez porrot baten amaiera. Nafar gobernuak porrot egin du, Nafarroa hondamendira eraman du, argi eta garbi. Inoiz Nafarroan egin diren murrizketa larrienak burutu dituen gobernua izan da, porrote ekonomiko, porrote soziala eta porrot politikoa, hori jendarteak aspaldi. Esaten zuen, kaletik, oposiziotik ere esaten genuen, eta argi eta garbi jendartearen lorpena izan da. Garbi zegoen, gobernu honek ezin zuela inolaz ere askoz ere gehiagorik iraun, eta momentu honetan garbi daukaguna da, jendarteak bestelako gobernu bat eskatzen duela. Murrizketak, PP-ren alderdi popularraren murrizketei alde aurre egingo diena, eta benetan kalean dagoen eta jendartean bizirik dagoen aldaketa politiko eta soziala instituzioetara eramango duena. Horregatik atzo ere esaten genuen bezala, momentu honetan ez dago partxetarako lekurik, partxeek ez dute balio, eta benetan momentu honetan inoiz baino beharrezkoagoa da hauteskundeak deitzea eta hauteskundeak aurreratzea. Eta gobernua hautsi ondoren PSN-ren erantzuna zein den bagarbi adierazten du, ezta? PSN-ren tokia bazen izango den. Gobernuan egonda orain arte eskuinaren politikak egiten, eskuinaren politika babesten, eta orain bapatean ari zaigu esaten oposiziora pasatzen dela, eta oposiziora pasatu bezain laster eskatuko duen lehenengo neurria izango dela ikerketa batzorde bat egitea. Osea, berarekin joango ez balitz bezala, berak politika ekonomiko horiek urteetan babestu izan ez balitu bezala, eta politika horiek aplikatu izan ez balitu bezala. Han guretzat eta jendartearen gehiengoarentzat ziur gaude, PSN-ek momentu honetan ez dauka inongo sinesgarritasunik, ez gardentasunik eskatzeko, eta ez da oposizioaren lidergorik eskuratzeko, inolaz ere.